Herri, herritar eta europar gisa, gizarte libre eta duinaren alde, ari da borrokan Euskal Herria Bildu. Bere buruaren jabe izango den gizarte baten alde. Hezkuntza, osasuna, lan duina eta segurtasun soziala bermatuak izango dituen gizarte baten alde. Askapen sozialaren eta nazionalaren bidean. Denon parte hartzearekin eta erabakitzeko eskubidearekin. Inor baztertu gabe. Eskuinaren Europa honen aurrean, ezkerreko baloreak defendatuz guztiontzat, eta munduari begira nazioarteko harreman eredu berri bat bultzatuz. Europar batasuna bide gurutzean dago. Egungo ereduak, aberatzen eta pobren arteko tartean ditu egindu ikaragarri, pobren lerroak amaigabe gizenduz. Europar batasuneko estatu gehienek bultzatutako eredua biluztu egindu krisiak orain. Austeritatea, murrizketak, pertsonen eskubideen ordez merkatuaren beharrak. Euskal Herria Bilduk, Europako ezkerreko beste alderdikide askorekin batera, beste Europa bat nahi du, justua, soziala, irekia, ekologista, berdintasunean oinarritutakoa, baketsua, eta horren alde proposamen zehatzak proposatu eta konpartituko ditu Europako Parlamentuan. Egungo ereduaren norabidea justo horren kontrako da, horren guztiaren kontrakoa. Garapenaren eta justizia sozialaren aurkakoa. Eskuineko Europaren eta eredu horren ondorioen aurka egiteko unea da. Beste Europa bat eraiki behar dugu eta Europako Parlamentuak gaur baino zerrezan askoz handiagoa izan behar du prozesu horretan. Gu guztiokin batera, herritarrekin batera. Europako Parlamentuaren indarra handitu eginda azken urteotan egia da, baina Europaren norabide estrategikoetan krisiaren kudeaketan eta eliteen eta estatuen artean sortzen ari diren egitura berrien kudeaketan edo kontrol demokratikoan aparte utzi dute, baztertua. Honengatik guztiagatik, beste gauza batzuren artean, krisia lehertu denetik Europar Batasunaren defizit demokratikoa handitu eginda. Ondorioak denok ari gara pairatzen, langileak, pentsiodunak, gazteak, eredu horren aurrean, justizia sozialean eta elkartasunean oinarritutako eredua aldarrikatzen du Euskal Herria Bilduk. Krisiaren kostua berdire zigunatzeko borroka indartuko du Bilduk, finantza eremuak sorturiko krisiaren inpaktua herritarrek ordaintzen jarrai ez dezaten. Termino sozial eta ekonomikoetan eta baita politikoetan ere. Urteotan, langileen borrokari esker kostata irabazitako lorpen txikiak, eskubide sozialak, desmantelatu egin dituztelako edo arriskuan direlako. Eta horrekin batera, eskubide zibil eta politikoak galbidean jarri dituztelako. Eskuineko ereduaren eta demokratikoki legitimatua ez dagoen troikaren aginduek, bigarren edo hirugarren planoan utzi dituzte herritarrak. Eta hori da gaurko testu inguru larria. Bilduk horren aurka borrokatuko du, baita Europan ere. Horrexegatik da inpremiazkoa, esate baterako, beste elementu batzuen artean, zorra ikuskatzea, publikoa zein pribatua. Europako Parlamenturako hauteskunde hauek, eskuineko politika horiek azpitik aldatzen hasteko aukera ezin hobea dira. Aldaketarako ordua da Europan, eta Bilduk, Europako ezkerreko alderdiekin batera, prozesu horretan hartuko du parte, hartzen ari da parte. Europa sozialaren bidean, herrien eta herritarren eskubideak bermatzeko eta askatzeko bidean, iraultza demokratikoa behar du Europak. Iraultza demokratikoa oinarrizko eskubideak bermatzeko, eta besteak beste, genero ikuspegia eredu sozioekonomiko berriaren esparru guztietara hedatzeko. Baina baita herritarren eta herrien neurrira egineko batasuna edo harremanak bultzatzeko ere. Aldaketarako borroka ezinbesteko aukera da Europarentzat. Bide horretan, Europako Parlamentuko hauteskunde hauek gehiengo politikoak aldatzen hasteko urrats garrantzitsua izango dira. Iraultza demokratikoa Europako Batasunak pairatzen duen defizit demokratikoa iraultzeko. Botereguneen eta herritarren arteko distantzia ikaragarria txikitzeko. Agintea duten edo hartu duten egiturak demokratikoki hautatzeko eta ondorioz baita Europako Parlamentuaren pisua bera ere sendotzeko. Prozesu parte hartzailea eta demokratikoa abiatu behar da Europan. Gizarte inplikatu eta gaur dauden proposamen bideak edo ekimenak bultzatzeko bideak erraztu eta indartu. Euskal Herriarentzat nahi dugun gizarte hobea eta Europarentzat nahi duguna borroka bera dira.
herritarren eskubideak eta herrien eskubideak, biak. Europako Parlamentoaren aukeraketarekin irekiko den legealdia historikoa izango da Europarentzat. Estaturik gabeko nazioak erabakitzeko eskubidea aplikatzen hasiko direlako. Eskozia eta Katalunia bidean dira, eta Euskal Herrian garatzen ari den askapen prozesuak mai horren hirugarren hanka behar du izan. Bere buruaren jabe, izan nahi duten herrien eskubideak bermatu eta bideratu behar ditu Europar Batasunak. Europako Parlamentuan eta beraz Bruselan, Euskal Herria Bilduk interlokuzio propio izateak berebiziko garrantzia du Euskal Gatazkaren konponbidean. Euskal Herriak bere etorkizuna libreki erabakitzeko eskubidea duela adieraziko du Bilduk Bruselan eta baita Estrasburgon ere. Euskal Herriaren eta Europako Parlamentuaren arteko ezinbesteko lotura izango da Bildu, bi norabidetan. Eta inoiz baino garrantzitsua izango da lotura hori, ahots hori. Euskal Herrian sortu dugun aukera eta itxaropena zapustu nahi dutelako estatuek. Euskal demokrazia eraikitzeko garaia dela adieraziko dugu Bruselan eta Estrasburgon. Madrilek eta Parisek elkarrizketa, akordioa eta herritarren borondatea ardatz dituen prozesuaren aurrean agertu duten jokabide itxia salatuko dugu. Haietek irudikatu zuen aukera historikoa parez pare zabalik dagoela esango dugu Europan. 2006ko adierazpenaren ondoren, Europan egin den lana indartzeko bidea egiten jarraituko dugu. Eta horretarako, garrantzi handia du Europako Parlamentuan eta nazioarteko harremanen elkargune garrantzitsuenetakoa den Bruselan egoteak. Beste Europa baten alde borrokatzeko, herritarren eta herrien eskubideak defendatzeko, Euskal Herriaren alde egiteko, bake iraunkorraren alde eta pertsona guztien errespetuan oinarritutako bizikidetza eredu berri baten alde. Herri, herritar eta europar gisa, justizia sozialean eta erabakitzeko eskubidean oinarritutako gizarte berri baten alde ari da borrokan Euskal Herria Bildu. Gaur inoiz baino beharrezkoagoa da. Eskerrik asko.